gaurkoan topagunetik etorrekea, Euskal Elkarteen Federaziotik, eta pixka bat aniztasun lantaldea jorratzen ditugun egitasmoak aurkeztea. Alde batetik topaguneak aniztasunan inguruan dauken ikuspegia aurkeztu dugu, eta hor pixka bat laburri bilduz esango genuke Euskal Herriko hizkuntza aniztasuna guretzat aberasgarri dela, eta hori plazaratu nahi dugula, bertako hizkuntzak direlako, gure hizkuntzak direlako. Beste aldetik euskara berezko eta bertako hizkuntza izanagatik egoera gutxiagotu dagoela, orduan aintzat hartu behar da, eta hori da pixkat bultzatzen duguna. Eta hortarako, gure egitasmoetan saiatzen gea euskaratik urrun bizi denak euskarara gerturatzen, eta beste aldetik aniztasun hori, hizkuntza aniztasun hori baloren jartzen. Euskarak Euskal Herria du bizitoki bakarra, eta munduko hizkuntza aniztasun horri guk ematen diogun ekarpena da, gure ekarpena da aniztasun hortan. Eta pixka bat hori izango litzeke, gero bestelatik saiatzeka euskara doakoa izaten, gure ustez doakoa izan beharko luke, bestelatik egitasmoa irekiak izaten saiatzen geha, eta pixka bat hori da, herritik herritarrentzako sortutako egitasmoak dira. Eta, pixka bat, aurkeztuko dizkigute lau egitasmoak. Uzoko izan zen, lehenengo egitasmoa jarri genuena topagunean martxan, aniztasunaren gaia lantzeko eta euskaratik urruntzo den horiek euskarara gerturatzeko. Eta egiten duguna da, herritarrak bi multzotan selkatzen ditugu, euskaraz dakitenak eta ez dakitenak, euskaratik gertu daudenak eta urrun daudenak. Eta saiatzen gara horiek elkartzen, lagun talde deitzen diogun eremu batzuetan, izan dezaten, euskaraz komunikatzeko tartea izan dezaten, euskaraz ez dakiten horiek lehenengo pausuak emateko euskarara gerturatzeko. Hori gure helburua da gero herrian islatzea, lagun talde horietan parte hartzen duten herritarrak, gero herrian euskaraz komunikatzea, eta horrela gure ekarpena egitea, aniztasunaren barruan, euskara kohesio eta komunikazio hizkuntza izan dadin. Gero, auzokotik sortu genuen Lingolang proiektua, dela aniztasun hori eskoletan lantzeko egitasmo bat, eskoletan ikusten delako gure herrietan zenbat hizkuntza hitz egiten diren, eta gainera hiztun horiek, aurroiek badakitelako euskaraz, eta jatorriko beraien hizkuntzan ere bai. Orduan webgune bat sortu dugu, eta webgune hortan hiztunek beraiek, aurrek beraiek, azaltzen dizkigute beraien hizkuntzan, nola esaten diren, oinarrizko hitz batzuk, astegunak, zenbakiak, eta bar. Hori eskolan erabili ahal izateko aniztasun hori lantzeko. Izkimizki web aplikazio bat da, eta oinarritzen da auzokon egindako hiztegitxoetan, han jaso genituen euskara eta hainbat hizkuntza, 53 hizkuntza, hori, oinarrizko hiztegitxo batzuk. Datu base horrekin, gero webgune bat osatu dugu, eta nahi dutuzun hizkuntza gurutzapenak egin ahal ditzazkezu. Hizkuntza horietariko askok uste dugu lehen aldiz gurutzatzen direla, eta gero ere hizkuntza gutxituei ekarpen interesgarria egiten die webgune honek. Onkixin bada harrera egitasmo bat, eta herri batean pertsona bat etorri berri denean, erroldatzerakoan, harrera gida bat ematen zaio, hori ari gara osatzen, eta gero eragileekin eta udaletxeekin ari gara jasotzen orain arte harreraren bueltan egindako gauzak, protokoloak edo, eta proposamen bat landu behar nahi dugu herrietan harrera egitasmo hori aurrera eramateko.